Bueno, Zaldiko Maldiko elkartera gerturatu gara, bertan dagoen berezitasuna dastatzera, bertako mojitoa. Bertan nola prestatzen duten ikusiko dugu eta beraiekin hitz egingo dugu honi buruz. Baina gu, barrura sartuko gara. Bueno, ja mojitoa prestatu digute, gu orain dastatuko dugu ea hain famatua den eta ea nolakoa den. Bueno, esan dezakegu mojito ona dela, baina igual ere errezeta hobetu dezakete. Gu hemen gaude, Joanes eta Xabat bertsolariekin gaur saia daukate hemen Zaldiko Maldiko elkartean. Zuentzatze, egun berezia da gaurkoa? Bueno, bai, berezie etorri galako Iruñea eta gero ezin galako parrandan gelditu. Lanangatik tala eta hori ez da askotan pasatzen, ez? Iruñea etorri eta behin normalen gelditzeko izaten da, baina bai, gustua hemen lehenbiziko aldien ibehintzat, Iruñen San Ferminetan kantatzen eta gustua. Eta momentuz nola ikusten duzu hemengo giroa? Bueno, oraindik 12 die eta oraindik jende gutxi, baina bueno, saiatuko jende erakartzen eta nik uste jende pixkoa bilduko dela eta giro politia dela. Azkenean jendeak bertso saioekin, giroan beste alternatiba batzuk egiten ditu ere festarako, zuek nola ikusten duzute hitzi hau? Ongi, azkenen, bai ez, bertsoa beti hanik izan du da festa giroko zerbait eta hola ez, txapelketak takenduta hola beti festa giroan enoten da. Kontu da Iruña ezelako, San Fermiña ezelako festa batzutan daudela ordu berdinen 1000 ekitaldi eta orduan jendek denatela ezin dola aiatu. Baina politia izaten da hola festa giroan, hola poteoa, eguerdi giroan, ona izaten da. Nola ikusten da mikrofonaren beste aldetik ikusleen irudia? Urduri jartzen zarete edo gogokin? Bueno, saio bakoitze diferentea txapelketak saio bat edo hain San Ferminetan kantatuko jendea poteoa nengo da. Eta, bueno, gustez zaigu jendek atentzioa hartzea eta ikusten badu gozatzen nahi diela, gukoi nabaritzeu. Azkenen ikusten dozo jendea nola daun eta nabaritzeu. Eta ikusten ez da dela oso rezeptibo edo batzutan sufritzea tokatzen da. Baina, bueno, gaur saiatuko jendei atentzioa jarrarazten eta gozatzen. Eta egunen bat okazute hor agendan apuntuta hemen San Ferminetan pixkat parranda egiteko? Ni ostiralen etorriko naiz eta larun baten turnoa dauket, así que ez dakit noiz bueltatuko naizen, iganden edo, bueno, tokatzen denen, así que ostiralen etorri eta... Nire ostiralen etortzeko asma dauket, bai. Bueno, zorte hona opa dizugu, disfrutatzea eta oso ongi ateratzea. Eskerrik asko. Mojito dastatu dugu, bertsolariekin hitz egin dugu, giroa ja pilpilean dago, ikusten duzuen bezala jendea ja etortzen ari da. Bertso saioa hastear dago eta gu hor egongo gara, betanko giroa grabatzen eta bertsoak ere entzuten. Hainbeste jende ez badagore, asko etzaigu axola guri. Igual horrela ez gara eta biok jarriko urduri. San Fermin giro ederra eta festa badela dirudi. Pena bat daukat ez natorrela, jantzita gorrita txuri. Jantzita gorrita txuri. Txurita gorri jantzi behar da, sarri uzta hilerako. Eta zu beltzez etorri zara,
egun normal tankerako, baina kejatzen zertan zabiltza, gaizki zaudelako guapo, txuri gorriz ez zara etorri, baina naietzen ulako, baina naietzen ulako. Arrazoi duzu arropa hoiek, nahi nituen nik aldendu, eta zergatik egina dudan, itza nahi nuke zuzendu. Arropa txuriz jazten ideia, hobeda burutik kendu. Kamiseta bat txuria ekarri eta more bukatzen du, eta more bukatzen du. Horren txarrak, horren hilak, kalimotxoak goitikan bera, botatzen baitu kuadrilak. Naiz zuri gorri ez etorrita keja bat bota mutilak. Lasai gutxinez ekarri ditu gau pasero zapatilak, gau pasero zapatilak. Zapatilak zikinak ditut, ta ala nabil xelebre, baina zikinak ekarrizkero igual guretzat mesede. Arritu xamar nago jarri naiz, onera begira trebe, xabat hainbeste kamara ez zeuden, gure finalean ere, gure finalean ere. Arrazoi duzu eta ikusten dute argi nola garen, eta kamarak etorri dira, grabatzera gordin garden. Tagu aurrean ipini gara bersoak kantuan hemen, kamara asko daude eta ez dakit, hori ona edo txarra den, hori ona edo txarra den. Nik ere ez dakit baina atzera, ezin dugu egin jada. Gehiegi dira agian eta gutxiegi behar bada, baina resaka aurpegiakin egia esan behar bada, eta agian beraien kulpaz borroso irtengo gara, borroso irtengo gara. Kamara hartzen dutelako ta ibiltzen direlako fin, eskutan hartu ajeaz eta zuzen ez grabatu ezin. Ezin dutela ongi grabatu diozu ekin ta ekin, agian hobe jarraitu hola dugun aurpegiarekin, dugun aurpegiarekin. Aurpegia hau daukagu eta orion hartu beharko, zulasai egon ta ez lotxatu kamara etorri delako. Oain ordu batak eta oraindik zaude txukun eta guapo, eta txarrago egongo zara gaueko 10:00-etarako, gaueko 10:00-etarako. Ta kamararik
ez baldin bada, ez da guretzako kalte. Naizta parean jarrita hauek, duten hainbat borondate. Hemendik alde egingo dugu, hautsiz kable eta kate. Ta aguantatu beharra dugu biharko entzierror arte. Biharko entzierror arte. Beraz gauean irtengo gara, trago bat hartuz plazara. Kontzerturen bat egongo da, ta agian igo holtzara. Entzierrora arte diozu orain, eta entzun dizutara. Aguantatuko nahi dugu nahi badut, baina irtengo alzara. Baina irtengo alzara. Xabat ez dakit hemen kontatu, beharrote den guztia. Sekretu denak azaleratzen astea ez da egokia. Berriz soinera begiratuta, joder kauen la hostia. Entzierrorako ez dut ekarri, hain erropa egokia, hain erropa egokia. Beraz ez zara atera behar, ta soka gehiago ez tenka. Gainera joan parrandara ta ibiltzen zara errenka. Ez zara irtengo oso argi dut naiz eta pixka bat tenta. Leitzan olako bakilarekin ez zara atrebitzen ta. Ez zara atrebitzen ta. Ni entzierroan herriko festan, sarri izan naiz joana. Bederatziak gau pasa eginda, eta haze panorama. Pozik egingo nukenik Leitzan, plazan rekorte andana. Baina barreran begira daude gure aita eta ama. Gure aita eta ama. Eta bakilak markatuz gero bi adarrekin bizkarrak. Gu hautsi egin behar gara eta ongi jarraitu adarrak. Beti izketan gabiltz Joanes, ainola garen Leitzarrak. Hitz egiteko zein onak garen, ta egiteko zein txarrak. Ta egiteko zein txarrak. Bueno, gozaldiko maldiko elkarteko batean gaude, eta hemen kalean Fermin aurkitu dugu. Fermin bertara gerturatu da. Fermin, nola bizitzen izara aurkitu dengo San Ferminak? Ba, oso gustora, ez dakit, askotan etortzen ga, zaldikora, eta, bueno, ez dakit, hori, festa asko, eta oso gustora. Bertan giro oso kuriosa da, edo ez bete beste zehozeretan beste mototako ekitaldietara gerturatu zara? Zaldikora diozu? Ba, ez, normalan San Ferminetan, lehengusu bat daukagulako, bueno, hemen aritzen delako lanean taula, eta, bueno, aurten eta aurreko urtean etorri ginen lan egitera, lehengusu batzuk, eta hori, urte asko eramagu etortzen honentzat. Aurtengoan ja, bertso saia hortxe dago, bertara gertutuko zarete pixka bat gida ikustera eta pote bat hartzera? Ba, egia esan, ni entrenatzetik nator, eta topatu torrela sorpresan, eta bai, delituko naiz, eta gero, ba, etorriko naiz, berriro diot.
Eta nola ikusten dituzu gelditzen zaizkigun egun pare hauek? Bueno, ez dakit. Oin arte bezala esperut izatea. Hori gabe, hori bai. Eta hori, animokin. Fermin, oso ongi pasa San Fermin hauek eta disfrutatu. Bale, eskerrik asko. Bueno, gu hemen Maikarekin gaude, Maika harrapatu dugu bere semeari edo alabari. Semeari amaiketako ematen. Maika, zer modu zabiltza San Fermin hauetan? Ebe orain iritsi berria gia Zuberoatik, Siberotik, eta momentuz oso pozik, guztiarekin da untza. Lehen aldia da San Ferminetan zaudela? Ez da lehen aldia, ez etorri gia askotaina, bai. Eta momentuz nola ikusi duzu hemengo giroa? Untza, polita, bai, alaia, eta untza gero badakigu hauteskundeak izan diela, eta gauza asko aldatu diela, eta ezagutzen ditugu bertako jendeak, eta pixkat berrikatzeko asmoarekin, eta ikusiko. Eta nola bizitzen duzu festa? Orain da Amazarrelaetan, beste giro baten bizitzen duzu Sanferminetako giroa? Bai, hori segur baiet, ez dut naiz ber planoekin etorri, etorri gira hor kantu talde bat, amaren alabak, eta bihar bat dugu kantaldia duguna dantza taldearen gunean. Orduan hortara ere etorri gira eta denak batera, eta ume hori kudeatzen dugun denen artean. Eta bai, hola, pozik bai, bera ekartzea ere. Batez ere ezagutzera eta disfrutatzera? Bai, hori da. Nik ez dut nizain libre izanen, berdin du. Partekatzen dira holakoak. Bueno, Maika, mi esker elkarrizketagatik eta oso ongi pasa San Fermin hauetan. Bai, mi esker, zuek ere bai. Bueno, gero ikusi dugu, bertso saioa bertan dago, guok gaurko amaituko dugu, baina momentuz geratuko gara bertso saioa ikusten eta bihar ikusiko dugu zer aurkitzen dugun Iruñeko kaletan zehar. Beraz, bihar arte.